D ereduaren bilakaera aztertuz, murgiltze eta mantentze egitasmoen analisia eginda gako batzuk identifikatu dituzte, aztertu dituzte, eta gako horien inguruan ekarpena egitera datoz. Eskolara bagatoz bueltan beraz. Irakaskuntzan batez ere D ereduaren bidezkoa orokortu eta ia unibertsalizatu egin bada ere, emaitzak garai baten baino apalagoak ote diren susmotik abiatuta, ikerketa hori egin dute. Azken hamarkadetan, murgiltze eta mantentze programetan, ze ezaugarri, ze faktore hartu aldiren aintzat, eta hoietatik, gako faktore hoietatik abiatuta, nolabaiteko proposamena ere egingo dute optimizatze bidean. Eta honetaz hitz egiteko, etorriko zaizkigunak, Iñaki Biain Salaberria eta Joseba Ibarretxe Fernandez de la Rinoa. Dira, hizkuntza normalizazio teknikaria da lehenengoa, Iñaki Biain, Irungo Berritzegunean, eta Elkarritz eta Berbalapiko proiektu pilotuetan ere parte hartu duena berriki. Eta Joseba Ibarretxe Fernandez de la Rinoa bere aldetik, eskarmentu handikoa da irakaskuntzaren munduan, ibilbide profesionaleko urte gehienak Arrigorriagako institutuan eman baititu 17 urtetik. Han, berak dioen bezala, denetarik egitea egokitu izan zaio eta zalantzarik ez dugu eskarmentu horrek ere emango duela gaur jorratzen ari garen eragite estrategia horietan iritzi eta ekarpena emateko. Niko holtza, berehala utziko diet, teknikariek prest daudela esaten badidate, oraindik dana agerian eta transparentzia osoz esango dugu mikrofonak aldatzen ari gara. Eta horrek ere denbora pixka bat hartzen du. Edozein kasutan aurreratuko dizuet, zein den ondoren daukagun plana, iruditzen baldin bazaizue, berehala etorriko dira, eta gero hori bukatutakoan praktika onak ikusiko ditugu, oraingo hontan ere bada zer ikasia eta hori bideoz izango da, eta behin hori amaituta, bazkaltzera datorrenak, bazkaltzera etorri beharko du, ara eta jatetxera, eta han jolasa edo jolas modukoa proposatuko dizuegu, otordu goxo-goxoa proposatzeaz gainera. Baina hori, hitzaldia eta bideopraktikak ikusi eta gero izango da. Orain bai? Orain bai. Eskerrik asko, eta holtza, dana zuentzat. Ja, hasi gaitezke. Bai, orain ja bai. Eskerrik asko. Gozetuko gara bestela. Egunon. Ja, egun aurrera doa, eta nahikatuta egongo zeate, zeiatuko gara harintxo egiten, eta, besteak beste, galderei tartea egiteko, eta, aipatuko ditugun datu eta xeaztasun asko, gero, igual, dokumentu idatzian hobeto topatuko dezuelako. Egingo duguna izango da, bi mugimendu. Lehenengo egingo dugu atzera begira jarri. Azken 40 urte hauetan egin dugun evoluzioaren zeinbat faktore aztertu, egungo egoera hobeto ulertzeko eta aurrera begirako proposatuko ditugun gako horiek kontestualizatzeko, eta gero, proposamenak egingo ditugu. Bi ahots izango ditugu, hasierako zatia batez ere nik egingo dut eta bigarren zatia batez ere Josebak, baina bion artean ere elkarri osatu edo elkarri nabardurak egin, tarteak egingo ditugu. Eta horrekin besterik gabe, eskolan zer eta nola egin behar dugun hobeto gure ikaslekin zeintzu diren gako nagusiak, galdera hori erantzuten saiatuko gara. Gauza bat, Iñaki, lehen biok hemen egon gara komentatzen, ez? Goiza joan ahala, esaten gendun, titular gehienak jakendu dizkigute, bai? Bai ordezkari politikoek lehenengo zatian, eta gero baita ere bestelako ponentek ere, egia esan guk bota behar ditugun mezu eta gako asko eta asko eta asko, behin eta berriro errepikatu direla, ez? Saiatuko gara, agian horietako batzuetan sakontzen edo berriren bat planteatzen. Baina, horrek esan nahi du gutxienez, nire ustez, diagnostiko partekatu bat badagoela momentu honetan gure gizartean, ezta? Gure gizartean, eragileengan eta administrazioetan ere bai, ez? Eta hori importantea da eta abiapuntu positiboa. Bale.
Bueno, gure oinarrian hori, esan bezala egingo dugu alako ibilbide bat, abia puntua 82. urtean jarriko dugu, denok dakigun arren, aurretik ere Euskarazko irakaskuntzan paso esanguratsuak eta oso garrantzitsuak eman ziela, herri ekimenaren aldetik, ikastolen aldetik eta zenbait ikastetxe publikotan, baina 82. urtean nolabait ezarri izan marko legislatiboa eta hortik aurrera jarriko gea. Esan behar dugu, lehenengo puntua da, gure hezkuntza sistemari marko legislatibo horretan ambizio handiko helburuak proposatzen zaizkiola, bi hizkuntza ofizialetan ikasleak ondo gaitzia, gaitasun osoa lortzea, eta atzerriko hizkuntza batean edo bitan gaitasun nahikoa ikasle guztiontzako. Eta abiatuta desoreka edo minorizazio egoera batetik. Espektatiba altuak zeuden eskolak eginkizun hortan egin zezaken ekarpenarekin, eta esan dezakegu neurri handi batean espektatiba horiek egiaztatu direla, lehen aipatu den bezala, hasierako sailburuak aipatu duen bezala, asko dira eskolaren bitartez euskaldundu direnak eta ondo euskaldundu direnak. Baina aspalditxo ere ondorioztatu zen eskolak bakarrik ezin du. Ambizio handiko helburu horiek lortu nahi baldin baditugu, gehiago egin behar degula, bai eskolan, bai eskolaz kanpoko gainerako sozializazio esparruetan, eta gazteen gainerako sozializazio esparruetan. Baina, datuen bitartez ere saiatuko gara ilustratzen, une honetan, erronka handi baten aurrian gaude, egoera aldatu dalako, egoera konplexuago bat bizi dugulako, baina une egokian ere bagea. Badira datu batzuk, nolabait, adierazten digutenak, erronka handi hori gauzagarria dela. Besteak beste esperientzia handia eta metatu eta jakinduria ere dugulako eskola munduan zein bestelako sozializazio esparruetan ere bai. Eta badire zenbait datu soziolinguistiko nolait, kimu berde batzuk ere ikusten ditugu gizartearen evoluzioan. Beraz, abagune egokian egon gaitezke, erronka handi hori heltzeko gure esku hartzea fintzen eta zorrozten asmatzen baldin badegu. Bueno, jarriko ditugu. Zera guztiak. Bueno, hori dira nolabait, 82ko normalizaziorako legean eta 83ko dekretuetan aipatzen diren lege markoaren zenbait ezaugarri. Argi ikusten da, esaten dela ikastaldiaren amaitzean, bi hizkuntza ofizialak benetan erabiltzeko adina menperatu behar dituztela neska mutilak. Eta jaurlaritzak hori ziurtatzeko ardura daukala. Irakaskuntza ereduen bidez egingo direla, eta beste elementu garrantzitsu ja 83tik esaten dena, eskola giroaren hizkuntza erabilera bermatzeko neurriak hartu behar direla, bai klase barruan, bai klasez kanpoko. Idei horiek ondorengo garapen legislatiboetan ere agertu dira, eta adibidez 2015ko dekretuak indarrean daukagun azken dekretua, baina gutxi gora bera dekretu guztietan, kurrikulum dekretu guztietan gauza bera esan da, esaten du ikaslek bizitzako esparru guztietan, euskera zein gaztelaniaz, aho zein idatziz, modu egoki eta eraginkorrean komunikatzeko gai izan behar direla derrigorrezko irakaskuntza bukatzen denean hori da 16 urterekin. Eta estatu mailako normatibak ere horretan insistitzen du. Bai loek bere garaian eta momentu honetan loek, esaten dute hizkuntza ofizialak dituzten komunitateetan ziurtatu behar dela bi hizkuntza ofizialetan gaitasun osoa eta parekoa. Dominio pleno y equivalente, esaten du. Eta esaten du, egon behar duela helburu hori lortzen dela ziurtatzeko jarraipen bat, eta hartu behar direla konpentsazio neurriak hori lortuko ez balitz. Esan bezala, marko abiatu zenean, espektatiba handiak zeuden eskolan, eta hasierako esperientziek eta hasierako ebaluazioek ematen zuten ereduetan behintzat helburuak ondo lortzen ari zirela. Eta hemen eife, adinean aurrera ni bezala zabiltzaten ontzako, eife ikerketak ezagunak egongo dira, 83-84an jaurlaritzak publikatu zuen lehenengo ebaluazioak izan ziren, eta 80ko hamarkada guztian hainbat ikerketa egin ziren, ikusteko ze emaitzak lortzen ziren. Eskolako hizkuntzei zegokienez, baina baita ere gainerako emaitzetan.
Eta gutxi gora beran, hasierako emaitza hauek berretsi egiten ziren, ez? D ereduan lortzen zen ondo jakitea euskaraz eta gaztelaniaz, eta ikusi zen gainerako ebaluazioetan ere, hori gehienak etxetik momentu horretan, gero azalduko dugunez, etxetik euskaldunak baziren ere, hori bi hizkuntzak ondo jakitea lortzen zutela bai, etxetik euskalduna zirenak eta etxetik ergaldun zirenak. Eta ez zegoela galerarik eskolako edukiei zegokionez. Emaitza horiek nolabait espektatibaz piztu zuten, itxaropena, eta evoluzio nabarmen bat egon zen, ereduen bilakaeran. Lehen aipatu den bezala, 80ko hamarkada horretan ereduak martxan jarri zirenean, D ereduak gutxi gora bera euskaraz ikasten ari zirenak, ikasleen aurleen hezkuntzan, garai harteko OHO, 18% izango ziren, eta 18tik 80%ra edo ailegatu geha momentu honetan, ia 80%ra derrigorrezko irakaskuntzan. B ereduak izan du evoluzioa eta gutxi gora bera puntu 10%aren buelta izan zen, igoeratxo bat izan zuen eta momentu honetan 17%aren bueltan dago, eta A eredua 75% hiru laurdenak hartzetik, pasatu da momentu honetan 3%aren bueltan ibiltzea. Evoluzio hori argiago ikusi daiteke igual grafiko hauetan, goiko datuak berdean horiek dira eskola publikoaren datuak, berdea da D eredua, eta bekoan itunpeko eskolan. Datu esanguratsuak dira, besteak beste, momentu honetan D eredu publikoan aurrelen hezkuntzako ikasleen ia erdia eskolatzen ari dalako. Beraz, ikusten nahi gea, euskarazko irakaste ereduak orokortu indirela unibertsalizatze bidean gaudela. Beste galdera bat izan daiteke, bai, kuantitatiboki aurrera egin dugu, eta emaitzak, 80ko hamarkadan lortzen genituen emaitzak dira, eta esan dezakegu, argilunak badirela, eta zeinbait ardura hartu behar dugula adierazten duten zeinbait datu badirela. Hauek dira, ebaluazio diagnostikoaren emaitzak. Ebaluazio diagnostikoak zuetako batzuk jakingo duzuenela, hezkuntza sailak 2 urtez behin egiten duen ebaluazio bat, eta aztertzen du zeinbait kompetentzia edo gaitasunetan nolako garapen maila lortzen ari diren ikasleak, bai LH-ko 4. mailan, bai DBH-ko 2. mailan. Orduan, eta ebaluatzen duenean egiten duena da ikasleak sailkatu 3 mailatan. Kompetentzia garapenaren 3 mailatan, hasierako maila, erdiko maila eta maila aurreratua. Eta aurrikuspena da gutxi gora bera hasierako mailan 15-20 egon behar duela. Eta kompetentzia gehienetan hala da. Behen, euskarazko kompetentzian momentu honetan, azkeneko ebaluazioetan, hasierako mailan dauden ikasleen kopurua altuxeagoa da. Orduan hemen, datu honetan ikusiko deguna da, nolabait karratu laranja moduko hortan daudenak, euskarari dagokionez, euskara eta gaztelania lehenengo lerroan, hasierako mailan daudenak 12-13 direla. Maila logiko bat direla. Baina badago kopuru handi bat, euskarazko gaitasunaren garapenean hasierako mailan daudenak, eta gaztelaniazko gaitasunaren garapenean erdiko mailan daudenak. Eta urdina da lehen hezkuntzako 4. mailan, eta gorrixka da DBH2. Orduan, horiek dira gutxi gora bera 22 lehen hezkuntzan, eta 40aren bueltan 2. hezkuntzan. Beraz, hizkuntza komunikazio gaitasunari dagokionez, euskarazko komunikazio gaitasunari dagokionez, zer hobetu badagoela erakusten du datu honek, baina ez da dana laranja, berdea ere badago. Ikusten baldin badugu, maila aurreratuan ere ikasle asko daudela. Lehen hezkuntzan ikasleriaren 30% lortzen duela maila aurreratua, DBH2 berriz 115, hor koska bat ere badago, eta hori badago ere zer aztertu. Erabilerari dagokionez, gauza bera, argilunak. Marra morea da batez bestea. Hangoa lehen hezkuntza eta hemengoa DBH.
Orduan, ikusten dugu gutxi ora bera euneko 46, 48 bitartean dagoela batazbesteko erabilera lehen hezkuntzan, eta euneko 40 den bueltan bigarren hezkuntzan. Hau arrue ikerketan egin da, eta ikusten duzu datuak aztertzen dutela 11tik 17ko evoluzioa. Egiten dana da, hau da indize orokorra, baina indize orokor hori 4 indizetatik dator. Nola egiten duten ikasleek irakaslearekin gelan, irakaslearekin gelaz kanpo, ikasleak haien artean gelan eta haien artean gelaz kanpo. Hemen ikusten duguna da, D ereduak, espero daiteken bezala, emaitza horik onenak dituela, lehen hezkuntzan euneko 70%aren bueltan dago, jaitsida txiki bat, 19koak badiru berriz ere gora egiten duela. Tabla argirik ez dugu eta horregatik ez dugu ikarri. Eta bigarren hezkuntzan 55-tik 51-ra. Eta argi dagoenez eta logikoa denez, erabilera altuagoa da irakasleekiko harremanetan, ikasleen arteko harremanetan baino. Vale. Eta nola ailegatu gara onaino, zergatik halako aldaketa 83ko ebaluazio itxaropentsu horretatik egungo honetaraino. Bueno, errealitatea asko aldatu dela. Errealitatea asko aldatu da, den aipatu den bezala gizartea, asko ere konplexuagoa dela, eskola ere asko aldatu da, eta D ereduetan ere aldaketa ugari egon dira. Ezan genezaken, 80ko hamarkadako D eredu horietan, emaitza baikor horiek lortu zirenean, murgiltze edo mantentze prozesuak garatzeko aldeko baldintzak, faktore lagungarriak berez edo serieko ematen ziren D eredu horietan. Baldintza jakin batzuk ematen ziren, hor biltzen zen populazioak baldintza horiek zituen, eta laguntzen zuen emaitza horiek lortzen. Gaur egun faktore horiek gehienak nabarmen aldatu dira eta hori esplikatuko dugu. Labur bilduz, gero garatuko dugu esplikazio hori. Zan genezake, hezkuntza komunitateko sektore guztiek gogo handiz ari zirela D ereduan. Ikasleak horrela serieko zekarten euskara ikasteko eta erabiltzeko gogoa. Administrazioak ere bultzada garrantzitsu bat, ekimen pila bat jarri zituen martxan, gero Josebak esplikatuko ditu horietako batzuk, eta kanpoko faktoreak ikasleria mugatua izan da, ere nabarmen laguntzen dute. Gero esplikatuko du medien konsumoa. Hasiko gea pixa bat. Bueno, nola jundiren, D eredua orokortu den hontan, momentu hontan esan dezakegu, D ereduetan era guztietako ikasleak eta familiak daudela. Orokortzearekin batera, nolabait, euskal gizartearen gizarte osoa ordezkatzen duela. Garai batean, hasierako D eredu horietan, nolabait, populazio jakin bat zegoen. Momentu honetan, ebaluazio diagnostikoaren datuen artean, badago indize bat, indize sozioekonomiko kulturala, esaten zaiona oso sigla berexia daukana, izeka. Orduan, txistea egin ondoren. Aztertzen baldin badugu, populazio orokorrean izeka nola banatzen dan, oro har, eta nola banatzen dan, D eredu publikoan, iaia kalkatuta dago. Ordezkatzen du populazio osoa. Beste eredu eta beste titular, geruza ditzen zaio horri, igual alde batera bestera lerratuko dira, baina esan dezakegu oro har, D ereduak neurri handi batean populazio guztia ordezkatzen duela, biltzen duela. Horrekin zer esan nahi dugu, familien profila asko aldatu dela. Garai batean, esaten genuen, 3 profil nagusi genitun. Familia euskaldunak, familia mistoak eta familia erdaldunak. Eta 3 profil horien baitan sartzen genuen populazioaren 85%. Eta erdaldunen artean, gaztelaniadunak ziren 80%. Hau da, 2 hizkuntzekin jokatzen genuen sistema elebidun horretan, bai? Badago datu bat, Eifelen erakutsi dugun zera horretan, datu bat esaten duna, garai hartan D ereduko ikasleek etxean amarekin
ikasleen bi herenek egiten zuten beti, eta gutxi batzuk ia beti, baina bi herenek. Eta gaztelaniaz beti edo beti gaztelaniaz aritzen zirenak 15% baino ez ziren bere eredu horietan. Beraz, egungo errealitatearekin aldaketa handia. Gaur egun Josebak esan duen bezala, onbeste kombinazio daude nun, eta onbeste hizkuntza, profilak egiten saiatzea da, alperrikakoa edo ezinezkoa, alperrikakoa baino ezinezkoa. Momentu honetan, esan dezakegu, gure eskola sisteman, ebaluazio diagnostikoetako datuak dira horiek ere bai, datuak gero tabletan eta txostenean ikusiko dituzu, baina ez gara hor diapopila jartzen ibiliko hori erabaki genuen. Gutxi gora bera, ikasleen eren batek badaukala euskara lehenengo hizkuntza, 30-35%. Baina hoien erdiak dauka euskara bakarrik eta beste erdiak euskara eta gaztelania. Baina familia hizkuntza datua, hori da, etxe giroan euskaraz gaztelaniaz beste edo gehiago egiten dutenak, gutxi gora bera 26%, osea, lautik bat LH-en, eta 21% DBH-bin. Beraz, asko aldatu da, familia giroko hizkuntza garai hartatik ona. Gainera, 85-etik 2015 hori argiago ikusten da, datu soziolinguistikoak aztertu ezkero, ikusten da, nolabait, guraso belaunaldiak, hori da, gurasoak eskolara bidaltzen ari ziren, seme-alabak eskolara bidaltzen ari ziren adintartetako populazioak, berezia dela gure historioan. Nolabait, lehenengo hizkuntza euskera duen mailarik bajuena ziren adintarteak dira, eskolara seme-alabak bidaltzen egon diren belaunaldia. Azkeneko urteetako datuek bai erakusten dutela, oro har, gaitasuna gora egin du, bereziki belaunaldi gazteetan, eta gutxi gora bera, azken urte hauetan hasi dira eskolara ailegatzen, nolabait, eskolaren bidez euskaldundu ziren hoien seme-alabak. Beraz, gero eta ikasle gehiago izan du guraso bat edo bileak euskaraz dakitenak hemendik aurrera, edo azken hasierako mailatan ere aurrezkuntzako, lehen hezkuntzako mailetan ja igoera hori nabarmentzen ari da. Behan konturatu behar gea ere, garai hartako euskaldunak eta ontako euskaldunak ez diela berdinak. Euskalduna hautako gehienak, erdiak baino gehiago, euskara bigarren hizkuntza daukate, beraz, erabiltzeko erraztasuna eta ohitura bestelakoa dute. Hau da, gure guraso belaunaldi berriek, gazteenek, bai ekarriko dute euskara, baina horrek automatikoki ez dakar, etxeko hizkuntza, familia hizkuntza, hau da, seme-alabekin egingo duten hizkuntza automatikoki euskara izango dela, bai? Eta datuek erakusten dute, ezetz. Oraindik ere, guraso euskaldunak izan arren, gero etxeko eta familiako hizkuntza ez dela automatikoki ehuneko edo kopuru berberetan mugitzen. Nolabait, badirela baldintzak lehen ez zirenak familia hizkuntza eduki dezaten, baina berez, aktibaziorik gabe, kanpo aktibaziorik gabe, seguraski ez dela ailatuko. Beraz, hor lan esparru berri bat ere zabaltzen zaigu. Bueno, hau dira pixka bat, bale. Ez bakarrik osaera soziolinguistikoa, eskolako lanarekiko, eskolatze hizkuntzarekiko espektatibak ere aldatu dira. 83ko eredu horiek, guraso askok horietan aritu alizateko borrokatu egin behar izan zuten hasieran, gero bilatu egin behar ziren, ze ereduak askotan urruti edo baziren, gero aileatu zen beste garai bat ikastetxe batean edo ikastetxe barnean hautatu egiten ziren. Momentu honetan eskaintza orokortu danez, askok aukeratu dezakete, baina beste batzuk ereduan eskolatzen dira, bertan topatzen dutena dalako, ez dutelako beste aukera errazik. Eta horietako batzuk onartu egiten dute, beste batzuk konformatu egiten dira, baina naizta eskolatze hizkuntza gaiei ez dieten garrantzi handirik ematen, badira ulertzen ez dutenak, eta galdetu ere egiten dutenak, baina nolatan tematzen zaretetan euskaraz zeiten. Hau ez alda
Edo azaltzen diezu, sistema elebiduna daukagula, gaztelaniaz eta euskeraz, helburu berberak lortu nahi ditugula, beren seme-alabeentzat, eta horren zatuen, bai, orduen, klase erdiak euskeraz eta klase erdiak gaztelaniaz, ez? Oda, familia batzuek informazio falta ere badute, bueno, ez da erreza. Eta gogoz kontra daudenak ere badira. Horrek ere beste erronka baten aurrean jartzen gaitu, eta da, familiei aholkuak emateaz gain, familiekin gure hezkuntza trataeraren xedeak eta nolakoak azaldu egin behar dira, Josebak esan duen bezala. Ulertu dezaten zergatikan jokatzen dugun moduen hizkuntzekin, eta nolabait helburu horiekin bat egin dezaten, eta ulertu dezaten zergatikan proposatzen dieguna. Horrela. Bale. Beste egoera batekin topatzen gara. Bai, eskolak aurre eta gazteen hizkuntza komunikazio gaitasunaren garapenean duen eginkizuna, une honetan inoiz baino altuagoa da. Gero eta gazteago eskolatzen dira neska-mutilak, orokortuta daukagu gure gizartean 2 urterekin eskolatzea. 83. Ni lanean hasi nintzenean, 4 urteko gela zan, eskola batean, mailarik bajuena, eta 3 urteko gelak iriki behar zirela esaten zenean, denek esaten genuen, 3 urtekoak eskolan, Beraz, oinarrizko komunikazio gaitasunaren garapenean familiak lehen pixu gehiago zeukan, hizkuntza batean zein bestean, baina komunikazio gaitasun, hitzen bidez gauza gehiago egiten zekitela zetozen eskolara. Baina hori gutxi balitz, momentu honetan ere famili giroan, sensazioa daukagu hizkuntza komunikazioa gero eta pixu gutxiago daukala. Gutxiago hitz egiten dela eta gauza gutxiagotarako. Hizketaldi patxadatsuak, nun gauzak kontatzen diren, komentatzen diren, deskribatzen diren, hortarako denbora handirik ez dago. Beraz, komunikazio gaitasunaren garapenean eskolari ematen zaion rola gero eta handiagoa da. Ez da bakarrik aldatu kanpoko panorama, eskola barneko panorama ere nabarmen aldatu da. Zene dut, lehen eman dute datua, 78an egin zen lehenengo ikerketa hortan euskaraz zekien ikasleen kopurua 5% baino ez zan. 82an 3an euskaraz lanean ari zena 20 edo izango ziren, 80aren bueltan izango ziren 25 edo momentu honetan 85 dira. Orduan, ikasle kopuru talde txiki bat zan, normalean ziren gazteak, normaleak ziren euskara etxeko hizkuntza zutenak, berrikuntza pedagogikoarekin ere konpromiso handia zutenak, eta hizkuntza helburuak bere jardunbidearen erdigunean zutenak. Gaur egun, generalizatzearekin batera denetarik daukagu. Asko ditugu garai hartan bezain gogotsu direnak, baina badea, era guztietako ibilbideak, era guztietako kulturak, era guztietako lentasunak irakasleen artean ere badira. Orduan batzuk, hizkuntza helburu eta trataerarekin oso argi daukat, eta pentsatzen dute erdigunean jarri behar diela, eta beste batzuk, beste lentasun batzuk hezkuntzari dagokionez, beste lentasun batzuk ere badituzte. Denbora zondo goaz, hori azeleratu behar dut? Bueno, 5 minututxo gehiago. Igual bakarrik honek triangelu hau apuretaz altzeko, gainetik guk, identifikatzen ditugu 3 irakasle mota gaur egun, baina gero horren nahasketak eta askotarikoak dira. 3 irakasle mota baino, 3 erpin. Hori da. Eta ez bakarrik komentatu neunan N hori ez. N horretan guk ikusten duguna da, ikastetxetara etortzen zaizkigun irakasle gazte eta berriak, horiek dereduan ibili dira. Horiek euskaldundu dira edo euskarazko kompetentzia garatu dute dereduan. Haientzat guztiz N hori da naturalizazio irakasleak, ez? Haiek guztiz naturaltzat jotzen dute klaseak euskaraz ematea. Baina naturalizazio horrek badauka arrisku puntu bat, eta da, ez dutela, irakasle gazte hauek ez dutela ikusten zelako beharrak sortzen dituen sistema elebidun baten irakasteak. Hau da, umearentzat lehen hizkuntza ez den hizkuntza batean
eskolak ematea, ezta? Eta orduen hor, badaukagu lan handia egiteko, bai? Hau da, formazio aldetik irakasle gazte hauei sartu behar diegu buruan, etengabe eduki behar dutela elebitasunaren edo elebitasunaren txip hori piztuta, ezta? Haientzat, hori komentatzen dizkigute maisu maestra esko, ez da, eski gaur, irakasle gazteak, badoaz, klasera, ematen dituzte klaseak euskaraz oso ondo, irteten dira pasabidera, eta ondoko tutorerekin erderaz egoten dira. Horrek gure garaian ezinezkoa zen, sakrilegioa zen, ez da? Eta gaur egun, ezelango gauza, haientzat guztiz normala izan da euskaraz jasotzea klaseak, haien artean erderaz egitea, edo euskeraz, eta hori pasatzen ari dira bai irakasle gisa dabiltzatean ere bai. Orduan, hor, ene horretan badago zer egin, eta badago zer hobetu, eta horretan ari gara. Nori hon zara Iñaki? Hemen teknika arazoak, mikro askatu data. Bueno, eta eskola barnean ere aldaketak badira, saiatuko naiz, hau honi eusten. Eta azteko, hau labur esango dut, igual irakasle jendearentzako esanguratsuago da. Baina, kurrikuluna asko aldatu da. Lehen edukiak landu behar ziren, eduki konzeptualak eta datuak, gero hasi ziren prozedurazko edukiak eta jarrerak ere landu behar zirela, eta momentu ondan kompetentziak landu behar dira hori da. Perspektiba zabaldu inda. Iñaki, ez da horrela egongo, bai, joan eta epiniko dizu. Lasai, eutxiko diogu. Bai, gainera, denboraren joanean, eskolara etorri dira gizarte kezka batzuk. Eskolari eman zaio eginkizun zabalago ezik eta integral horren barnean. Eta elkarbizitza, eskidetza, ezik eta emozionala, osasunaren. Orduan, joan dira, gero eta erronka berria joan dira eskolara ailegatzen, askotan metatzen lixeritzeko denborarik izan gabe, eta neurri batean, hizkuntza erdigunea eukitzeak zaildu egin dutenak. Orduan, neurri batean, hizkuntzaren zentralidadea orokortu den momentuan, hizkuntzaren zentralidadea gero eta beharrezkoagoa bazan ere, zentralidade hori izateko zailtasun gehiago izan du. Bale. Eskolan ez ezik orduzkanpoko jardueretan aldatu inda. Garai batean, neskamutilak batez ere eskola barneko orduzkanpoko jarduerak egiten zituzten. Eta jarduera horietan, eskolak alegina handia egin dute horiek euskalduntzeko. Baina horrekin batera beste prozesu paralelo bat eman da. Eta da, gero eta pixu gehiago hartu dutela eskolazkanpo egiten diren orduzkanpoko jarduera horiek. Eta horretan, administrazioaren eskutik egin direnetan, euskararen presentzia nabarmena da, baina badira beste batzuk entidade pribatuen aldetik eta lehen erakutsi diguten datuan ere ikustezan, zailago izan dana euskaraz eskaintzea. Eta gure zonaldean egin zen ikerketa batean ikusi genuen oso esanguratsuak zirela dantza akademiak eta futbol taldeak, akademiak eskaintza futbol taldeak mutilentzat, eta horietan gaztelaniak oraindik pixu handia zuela aurrera. Eta pantailei dagokionez, zer esan. Konsumitzeko modu aldatu da, baina datu bat, pantailak euskaraz taldeak ekarri zuen duela gutxi txio batean, CIESek egin zuen ikerketa batean, 80 neskamutilen 70% ikusten zuen ETB bat. Momentu hortan, ereduan egongo zen 35% gutxi gora bera. Eta beste 25% bueltan. Eta momentu honetan askoz gutxiago dira, orduan. Eta lehen ere aipatu duan bezala, asko da, handia da gaur egun plataformen konsumoa, eta plataformen euskararen presentzia hutsaren urrengoa da. Labur bilduz, gauzak asko aldatu dira, eta bizi dugu erronka lehen baino handiagoa, ze momentu honetan badaukagu aukera populazioaren iauneko eunera ailegatzeko, baina aldeko faktoreak ez ditugu horren aktibo, beraz, gure eskuartzea findu behar dugu, eta aldeko faktore horiek aktibatu behar dugu. Ambizio handiko hizkuntza helburuak baldin baditugu, beharko duguna da, ambizio handiko egitasmo bat abian jarri, nun artikulatuko diren planifikazioa, baliabideak eta egiturak
nolabait ambizio handiko egitasmori egikaritzeko. Barkatu luzatu. Oso ondo. Vale. Bueno, orduan nire zatia, esprese ingo dut, vale? Vale. Hau da panorama. Panorama hau, gure ustez da, argi asko izan dituena, eta, bueno, azken urteetan ere bai, ilun batzuk ikusten ari gara, baina ilun horiek esaten digute, bueno, agian norabidea aldatu behar dugula edo findu beharko dugula, eta horretan ari gara, bai? Bueno, uste dut, sailburu batek, uste naz goratzen hor, baina sailburu batek egipatu du, hauz garela zerotik abiatzen. Gauza asko egin dira hezkuntza sisteman, orain dela 40 urte, ona, gure gazten euskalduntze prozesu luze horretan. Lehenengo eta behin irakaslak euskaldundu behar ziren, irale. Gero euskarazko materialak, eima. Gero normalizazio, erabileraren kezka sortu zen, Ulibarri programa, barnetegiak eta bar. Hor ditugu gero, eremu didaktiko pedagogikoan ere, hainbat gauza egin dira hizkuntza trataera bateratu eta integralean, hor daukagu kurrikulumak aukerak ematen dituela interakzioan oinarritutako metodologiak garatzeko, hor izan dugu ikastolen elkartearen ekarpena, 40 urte luze hauetan, Nafarrotek ere balabide zerbitzua daukagu, etengabe ibili gara unibertsitateekin, eremu unibertsitarioekin eta adituekin elkarlaneko proiektuak eta abian jartzen, ez gara zerotok abiatzen, gauza asko egin da. Zein da igual momentu honetan egin behar duguna? Bueno, hoie gauza guztiak, hainbeste aldaketa egon direnez, hain denbora laburrean, aldaketa horiek behartzen gaituzte ere gu ere aldatzera, hobetzera, berpentsatzera. Osea, egin den guztia, birpentsatu, birformulatu, egokitu, hobetu, findu, hortxe joan behar dugu. Errezeta magikoak ez daude, badakigu, baina saiatu behar dugu, ondo egindakoa mantendu, hain ondo irten ez dena, egokitu edo moldatu. Hori da azken finean, hezkuntza sistemak gaur egun duen erronkarik handiena, ezta? Eta, erronka handi hori guk zaikatzen dugu, eta hau ere Kataluniatik ekarri dugu eskematxo, guk pentsatzen dugu ikasle baten eleanitze prozesu hori irudikatzen badugu zubi bat balitz bezala, zubi hori luzea da. Ezin dugu pentsatu aurre hezkuntzan gure umeak euskaldutzen direla eta gero ja matematika emango diedala. Ez. Euskalduntze prozesua oso prozesu luzea eta konplexua da, eta aldapatsua eta neketsua eta gora beratxua. Horretan laguntzeko guk pentsatzen dugu eragin behar dela gutxienez lau zutabe horietan, bai? Didaktikan eta metodologian, lankidetzan, aspektu motivazionaletan eta ikastetxearen erabilera sistematiko eta koherentetan, bai? Harin, bakoitza. Hau da, hizkuntzak nola irakatsi behar ditugu gure ikastetxean, ezta? Hor badago zer hobetu, bai? Guri tokatzen zaigu ikaslei transmititzea euskaraz komunikatzeko kompetentzia osoa. Askotan esaten digute, baina zuek irakatsi behar diozue ikaslei birauak nola esan euskeraz? Bai, tokatzen zaigu. Hori pentsazina da bordelen frantsesez birauak nola esan behar dien irakastea. Ez dute behar hori. Hezkuntza sistema elebakarrek ez dute, haiek zentratzen dira eremu formalean, hizkuntzaren alderdi akademikoetan. Gure hezkuntza sisteman horrez gain, erregistro guztiak sartu behar ditugu ikasgelan. Ze, erregistro horiek ez dituzte aurkitzen ikasle askok eta askok kanpoan, bai? Beraz, hemen eginkizun handia dago, bai? Hizkuntzak irakasteko aukera askotarikoak eta gero eta konplexuak eskaini behar dizkiegu ikaslei. Eta beste hizkuntza batzuekin koordinatuta. Gaztelania ere badukagu ikasgelan, ingelera ere badukagu ikasgelan, eta gero eta hizkuntza gehiago ditugu bai kanpo datozenak. Beraz, hemen findu behar dugu metodologia berriekin, bai? Metodologia berriak, interakzioan oinarritzen diren metodologiak, kolaborazioan, ahozkotasunean oinarritzen diren metodologiak, eta bar. Irakurmena lantzeare ikaragarri importantea da beste kompetentzia guztiak garatu alizateko, testu irakurretatik inputa oso importantea da eta hor ere findu behar dugu. Bigarrenean, hau ere bordelen ez dute behar,
Bordelen frantsesa daukate eta frantsesez daukate eskolak eta frantsesez daukate kanpoko bizi guztia eta frantsesez daukate etxeko hizkuntza ere bai, ehuneko handi batean. Ikasleak ez dituzte motibatu behar frantsesez egin dezaten edo frantsesez ikas dezaten, guk bai. Gure hezkuntza sisteman bai, alderdi hau ere landu behar dugu. Iñakik esaten du, haizez kontra irakastea da gure eginkizuna, bai? Gure ikaslek errezago daukate erdal mundua, bai? Orduan, alderdi motivazionalak lantzea modu planifikatuan eta sistematikoan gure ikastetxetan oso importantea da. Gauza asko egiten dira, baina guk uste dugu gauza horiek guztiak ordenatu dien behar ditugula gure ikastetxetan, bai? Erabilera koherenteak, ikastetxe osoak izan behar du euskaren aldeko ekosistema bat edo arnasgune bat, bai? Bai eremu instituzionalean, bai harremanetarako eremuan, bai familiekiko harremanatako eremuan. Irakasleen papera, irakasleak eredu eta eragile, irakasleek ere koherentzia hori erakutsi behar dute momentu oro, bai? Beraz, zutabe hau ere oso importantea da. Ikasleek ikustea ikastetxea dela modu naturalean euskaraz bizitzeko gune bat, bai? Segundo bai, Joseba. Bai. Eta erabilera bera ere ikasgai dela. Erabiltzeko ohitura sortzea, garatzea, koskortzen direnean eustea, nerabezarora llegatzen direnean erabilera autokontziente bihurtzea, hori ere langai dugu. Bai. Eta laugarren zutabea, lankidetza. Bai familiekin eta baita komunitatearekin. Udalerriekin, eragileekin, beste administrazioekin. Hau da, gaur egun, erabilera emaitzarik onenak erakusten dituen espazio soziala eskola da. Ez dago beste esparru bat gure gizartean erabilera indizoiek erabiltzen dituena. Bueno, lortu behar duguna da, eskolatik kanpora irteten dira gure ume eta gazteak ere hor, nolabait, ekosistema lagungarri horiek ere aurkitzea, bai? Beraz, horretaz ibiliko gara bai, eta gaur eta bihar ere bai, bale? Eta familiekin gauza bera, lehen aipatu dugu, bai? Familie askok behar dute informazioa, behar dute, izan behar dira gure bidaideak. Prozesu honetan, murgiltze prozesu batek arrakastatua izango, murgiltze prozesu bat arrakastatua izango bada, baldintza batzuk bete behar dira. Eta baldintza horietako bat izan behar da, gurasoak egotea guztiz inplikatuta prozesu horretan. Da hori neurri baten, orain dela 30 urte betetzen zen baldintza, gaur ez da betetzen 100%. Eta hor ere, ikastetxeak lan egin behar du familiekin, nolabait, haiek ere bidaide izan ditzagun. Bueno, eta orduan lau zutabe hauek mugiarazteko eta benetan sendoak izateko, hor daukagu erdi-erdigunean irakaslea. Behar ditugu irakasleak ondo formatuak, implikatuak, hezkuntza sistema eleanistunetan irakasteak zer dakarren ondo ulertzen dutenak, ondo dakitenak, profesionalak ondorioz, eta orduen eredu eta eragile momentu guztietan izango direnak ume eta gazteen aurrean. Ikastetxeak, hizkuntza proiektua. Hizkuntza proiektua asko hitz egiten ari da azken hilabetetan, hezkuntza hitzarmenan agertzen da, gaur ere hemen sailburu jaunak ere aipatu du behin eta berriro. Hizkuntza proiektua izan behar da, bai administrazioak eta bai ikastetxeak eduki behar duten tresna nagusia, haien ikastetxean dauden hizkuntza guztien irakaskuntza eta erabilera ordenatuko dutenak. Eta orduen, nik uste urrengo ikasturteetan hori izan behar dela benetan erdigunean jarri behar den tresna indartsu bat. Eta zuek ere bai? Eta zuek ere bai, beste administrazioak, beste eragileak, udalak, elkarteak, ezinbestekoa da bai herriko eragilekin, aisialdi elkarteekin, udal zerbitzuekin, diputazioetako euskara zerbitzuekin eta elkarlanan aritzea. Bai? Eta azkenean, bidegurutzean gaude momentua da. Guk amaitu nahi dugu mezu positibo honekin. Argilunak ikusten dira behin eta berriro, baina bai uste dugu, Kike Amonarrizek askotan aipatzen du, euskararen gai honetan bidegurutze batean gaudela, eta guk uste dugu, gizarte osoa bidegurutze batean dagoen bezala,
hezkuntza sistema ere bidegurutze berean dagoela. Eta uste dugu, elementu batzuk badaudela bidegurutze horretan bide egokia hartzeko, bai? Esperientzia metatu handia daukagu. Guraso belaunaldi berriak gero eta euskaldunagoak etorriko dira. Lehena Iñakik aipatu duen bezala. Hor daukagu azken hilabetetan mugitzen ari den hizkuntza hitzarmen berria, etorriko den lege berria, horrek ere eman aldizkigu tresna berriak bide egokian jartzeko. Kurrikulum berria datorren ikasturtean jarriko da martxan. Kurrikulum berriak ere sakontzen du kompetentzietan eta sakontzen du hizkuntza komunikaziorako kompetentzia garatzeko bide berrietan. Eta hau da proba bat, aurtengo udaltoparen gaia hauxe da ere bai, igual ez da kasualidadea, denok nolabait nik uste bagaudela norabide berean jartzeko prest. Beraz, hori da, bidegurutzean gaude, baina momentua da bidegurutze horretan bide ona hartzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Oso ondo, Bueno, bide ona, harako bide hartu baino lehen, galderarik balego, ezakit, ez dut ikusten hemendik, zumetik ez digute esan, zubiak lauabe eta lauetan gainera orekatuan lan egin behar dugu, bestela badakigu zer gertatzen den zubiekin ere, ez da? Hor badago galdera? Bai, oso ondo. Zuzten da? Bai. Galdera baino igual implikazioagatik aportatxo txiki bat ez da. Unibertsialdatik, esan da hemen irakaslearen profila asko aldatu dela, ez da gaur egun eskoletara dijoazten irakasle profila, D-eredun lan egitea dijoan irakasle profila asko aldatu dela, eta unibertsitatean irakasle ikasketak egitera sartzen denaren profila ere asko aldatu da. Hau zergatik, hemen esan den bezala ez, D-eredua zabaldu den enean, gaur egun euskeraz ikasteko geroz eta jende gehiago dauka gaitasuna. Horrek ez du esan nahi, kontzientzia daukanik. Hor dago aldaketa ez da. Orduan, etortzen zaizkigu geroz eta ikasle gehiago euskeraz dakitenak, ez zertan kontzientziadunak, eta gero nola bate badoaz bueltan eskoletara. Eta hor dago igual erronka nagusiena ez da. Eta gaur bide batez, hemen udaltopi ere, eskerrak eman, erabilera faktorea erdigunean jartzeagatik. Ze askotan, ikerlanetan eta beti bueltak akabiltza ezagutzaz. Ezagutzaz, eta gauza egin beti ezagutzaren bueltan joatea, ez horren beste erabileraren bueltan, ez da? Eta hemen aixea ipatu dela gora eta bera, ikasle batek azkenean zentzua topatu behar dio euskarari, ezta? Eta zentzua topatze hortan, bai hartzen diola zentzua gaur egun D-ereduan arlo akademikoari, horrez dago debaterik, kostatzen zaigunak gehiago da aixiari hartzen, ezta? Eta aixiari hartze hortan, herrian eta aukerak sortu behar dira. Aisia euskeraz konsumitzeko aukerak sortu behar dira. Baina baita ere, eta hori denon ardura da, konsumorako ohiturak sortu behar dira. Eta konsumorako ohiturak sortze hortan, erdi-erdian dago kultura. Hau da, kulturak ekarriko duna da ikaslearentzako nolabaiteko motivazio, berezko motivazio bat, ezta? Ze eskaintza dagonean, haur bat aixialdiko eskaintza batera joateko bi bide daude. Bata da, berak nahi duelako, gazte berak nahi duelako, eta badoa gurasoen baimenarekin nola bat, eta bigarrena da gurasoek berak bidaltzen dutela. Orduan, aixialdi bat eskaintzen denean bat erderaz eta bestea euskeraz esaterako ikasleak nora joko du. Ezagutza gehien daukan hortara. Bai, nire eskatzen bat zait zer euskeraz, baina nire ezagutza batetik 10 bikoa baldin bada, eta erderazkoa 10 baldin bada, joango nez gehien ezagutzen duten hortara. Ez da logiko ematen du horrek, eta hori ikasten du kulturak berak. Euskal kulturaz jakin eta busti izateaz. Eta bestetik dago gurasoen afera nola bat. Gaur egun, eta hemen esan duten bezala, gurasoen eta eskolaren arteko harremana ez dago bere honenean. Bai, ez dago bere honenean. Hau da, tensio puntu bat ere badago, eta HH-en igual oendik bai, baina gero ez da gora hori joazten enean,
estiratu eta galtzen joaten da, ezta? Eta hori da justu buelta martzaiona. Eta gero azkeneko galdera eta honekin bukatuko dut, eskolak berak jasotzen baldin baditu behar ezberdinetatik datozen ikasleak, zergatik eskaintzen zaie euskara modu berean guztiei? Talderantziz. Ados. Hasierakoa bakarrik aipatuko dizut. Kontzientzia ez dakartela irakaslek. Igual irakaslek ez dute ekarri behar irakasle gazteek euskaren aldeko kontzientzia izugarria. Hor, azkenean, bakoitzak bere pentsamendu eduki dezake, baina bai eskatu aldiegu profesionaltasuna. Eta profesionaltasun horretan hori da, ezartzen dena. Zuek zarete hezkuntza sistema elebidun baten irakasleak. Eta horrek eskatzen ditu profesionaltasun ezaugarri batzuk. Eta horien artean da, etengabe euskararen inguruan eragile eta eredu izatea. Izanen nazioarteko literatur profesionalean aipatzen da irakaslearen hizkuntza kontzientzia. Konzeptu hori erabiltzen ari dira momentu honetan, batez ere hori, hizkuntza eta ikasgaiak modu bateratuan lantzeko CLIL edo delako programen inguruan dabilen literatura, idei hori lantzen da. Ez da bakarrik gugan dagoen kezka bat. Azken galdera izango du Garbiñe. Ari horri tiraka, irakasle aldaketa, gizarte aldatu da bezala, irakasleen izakera ere aldatu da, baina oantxe bertan esan dezue, irakaslearen profesionaltasun horren barrun, hoi adierazi, behar zaiola. Eta irakaslea ez da juten pentsatzen dut, eta ez dut beste etxen sartu nahi, baina irutzen zait, eskolako zuzendariak edo zuzendaritzak adierazi beharko liokela irakasle horri nola jardun behar duen ikastetxen barruan dagoen bitartean. Esan nahi dut, porro bat erretzen ez da ibiliko pasillotan. Ba, berdintxu, eskerrik asko, Bai. Eskerrik asko zu... Adibide hori askotan jartzen dugu. Adibide ona, hemen erabili daiteke eskolan ez erabili mesedez, hori eskertuko dugu baita ere. Mila esker benetan horren azalpen ederraren. Eskerrik asko.